aquí. Y damos iniciar la grabación aquí. Zarean zehar irureun eta berroita sortzi hau hasi sordun, ba, beti bezala, berrien atala irekiko dugu, urte honetako 2023ko berrien atal lehenengoa, lehenengo berrien atala, hobetu esan da, oituko gara, lasai, oituko gara berriz podcastak egitera eta bar, ez dugu atxeden handirik izan, baina, bueno, oituko gara, lasai, pazientza gurekin, beti bezala. Borja Arbosa, arratsalde hon, urte berri hon, egu berri hon. Urte berri hon, inigo, bai. Dena hon. Dena, oso ondo. Bai. Nahiko ondo. Oporrak disfrutatu ditut, orduan esango dut ondo. Pilak kargatzen eta opari nahiko. Teknologikoak. Zuko opari teknologikoak erosi dituzu edo jaso dituzu? Ez. Ez da bat ere? Etxeko zapatillak... Eta, ta listo, ta, tira. Ez dituta opari teknologikoak izan. Ez gaiu, ez software, ez bideojokoak, zerbait. Ez, nire opari teknologikoena uste dut izango dela, deskubritu dudala edo pentsatu dudala nola erabili gobernuaren bono digitala zerbait egiteko nire bezitzarekin eta webgune pare batekin. Ze opari bai da hori. Deko basua. Bueno, zuta bio nahiko opari ona egin genuen dela bi aste izan ziren bukatzeko podcast bat Gurpilberoak. Bai. Gure azkenengo proiektu maitatu bat. Oparia gure izan zen edo Trakin Bilbaorena guretzat. Erdizka, bai. Hau da, guk pasa genuen hor nahiko momentu honak podcast hau grabatzen eta azkenengo saioa grabatzen beraiekin eta beraiek ba uste dut baietz disfrutatu zuten gure azkenengo saio hoi. Bai, gainera oso garden izan ginen, lehenengo momentu tutik aurkezpen horretan esan genuen begira, eske ez daukagu gehiagorako, zarean zehar eta Gurpilberoak ez, ordun Gurpilberoak ez zarean zehar, eta horrela bueno, ez genuen aipatu zarean zehar, baina horrela da, Gurpilberoak podcastaren azken atal hori egun, aste batean edorrako zerbait egongo da eskuragarri webgunean guneetan, pluralean, baina momentuz ez dago. O sea, que, lasei, argitaratuko dugu bat formularen urrengo denboraldia hasi baino lehen. Espero dugu. Eta nor daki, agian urte honetan berriro ere aurkezten gara sari hauetara proiektu berri batekin. Aukera badaukagu. Bai. Orduan, eta ideiak badauzkagu ere. Bai. Ojo, hemen ideiak badaude. Norbait pentsatzen ari da momentu honetan sari hoitara aurkestera, jakin dezazuten gu kompetentzia gisa izango garela, bai. En fin, ba, hori izan da gure urtearen azken txampa. Opari teknologikoak zeintzuk izan dira? Opari teknologikoak nire kasuan esan behar dudala Alejandra izan duela protagonista. Ah, ez daukat. Ajá. Uste dut bai. Bukatu durtea eta ya ez dago sintoniarik. Ba, daukat. Nor da? Alejandra. Ez nuenkoan prest gaurko sintonia, egia santa. Lasei, bai, badago. Alejandra, zergatik? Ba, zergatik, orain dela ja denbora, hainbeste, zabe, bi jabete edo nengon ikusten ze Amazoneko
bosgoragailu erosi, frogatu nahi nuen, naiz eta ni asistanteko, Google asistanteko zale izan naizen duela ez dakizen bat urte ja, frogatu nahi nuen Alejandra zeukan dispositibo bat, eta ez negoen oso ziur zein frogatzeko, eta konkretuki Echo Show 8, bigarren belaunerliko Echo Show 8 ikusi nuen, zergatik, lehenik eta behin pantalla zeukalako, eta ni esperientzia oberenak izan ditudanak Google Assistanteki izan dela Nest Hub, dela baita ere pantalla duen asistente batena. Ez nuen nahi hainbeste diru gastatzea, orduan ikusi nun uste nun Echo Show 8 zeukala ba, nola dai, ekilibrio edo perfektua Echo Show 5 oso oso gutxi iruditzen zitzaidan, eta ja potoloenak gehiegizkoak. Eta ja bigarren zati honetan presioa ikusten jarraitzen, hobeto esan da, egon naiz. Hau da, Echo Show 8 bigarren belaunaldiko hasi zen orain dela bi hilabete edo, 129 uste dut eurotan hasi zela, bere prezio hori zen, bere prezio arrunta, eta hasi ziren berapenak egiten Gabonetako kanpainarako 75 eurotan jarri zuten, eta ez dakiz zergatik, baina ni apostu bat egin nuen, eta pentsatu nun, a ber, ikusi nola dagoen orain merkatua. Chat GPT kontatu genuela pasaden programan ja pizka eta arrakasta hartu du, Amazon aurkitu du justu izpilu kontrakoa, eta inbertzio atzerakada bat eman du bere programa asistente virtuala entzako, eta bine burmuina esan duen gehiago jeitziko da presioa, hau ez da oporretarako eskaintza, oporreta gero gehiago jaitziko dute. Eta postu eginda, eta justu jackpot. Eta justu pasaden bai, uste dut izan zen larun batean idu gandean, bueno, azte bukaeran 62 euroren truk jarri zuten. Toma. Eta ni esan, bueno, vale, venga, ja, hor jarri dut nire dugu. Ba, ondo, gaizki, ez dakit. Apostu egin zenuen, eta... Zu beste apostu bat egin duzu Alejandrarekin, ez? Gurekin ez da egongo denbora gehiago. Bai, ni, aste honetako enredandoko saioan, esan dut, eta hemen ere esango dut. A ber, azkenean aditua naiz... Inigo Katana atera du, eta hasi da... Ni hemen sarean zearen 2013an esan nuen Google Plus hilda zegoela, eta Google Plus, uste dut, hiru urte geroago, hil zen. Eta realitate virtualarekin. Begira. Ba, ni hemen esango dut orain, eta grabatu dezakezue. Alexa Alejandra, ez du hiru urte baino gehiago iraunduko. Hiru urte, hau da, 2027erako ez da bizirik egongo. Zergatik, basikoki Amazon apostu egin zuelako Alexaren alde, Alejandraren alde, Alejandra berriz esan beharko dut. Apostu egin zuen Alejandraren alde, pentsatuz horrela erosketak igoko zituela. Hau da, jendeak erabiliko zuela bere bosgoragailuak esateko, Alejandra, erosi ez dakizer. Erosten ez dakize gauza, hiru egunetan helduko zaizu. Horrela. Eta gainera publizitatean ere ezaugarri horiek indartu nahi zituzten. Eske ez baina... da inarraza, normalmente ez dakizu ze erosi nahi duzun ze pres... Hau da, erosketa deitzen den rekurrente edo aldi X batean egin behar desuna. Hau da, adibidez, nire erosketa zesta bat, claro. Justu hor grabatuta daukana, eta zesta modelo D erosi, eta egiten du erosketa. Ez dakit. Bukatu zait pasta dentrifikoa, betikoa erosi. Eta ja, zenbat alditan erosi claro, duan, beste horrelako pedido gauzak, bat egin. Vale, bueno. Horrelako gauzak normalean erosten dituzu supermerkatura joaterakoan. Bai. Orduan, Amazon supermerkatu bat zeukan, baina claro, ez Amazon arrakastan dirik, gutxinez hemen Espainia, agian Amerikako estatu batuetan bai, baina hemen ez, gainera hemen orokorrean fresko erosten dugulako, orduan Amazon entzat fresko sistema hori diaren dia supermerkatuen bitartez dian egin aldo zu erosketa Amazon esen hain erraza Amazon, nola deitzen zen Amazon Fresh? Pantry. Amazon Pantry hori bertan behar utzi zuten, orduan hortik aurrera, claro, erosketen kontua
Alejandra, bueno, elikagaiak adibidez ez, baina ez dakizu toilet papera edo zure bainurako komuniko papera. Papera edo txampu edo gela edo ez dakiz. Edo lixiba, ez dakiz. Baina hori normalean gaur egun erosten duzu eroskira joaterakoan edo supermerkatura joaterakoan haragia eta ja de paso, bai. Eta hori eta hogia eta ez dakiz erosten duzun bitartean edo bai. Erosten duzunean. Orduan, hori guztia saldu edo... Claro, hori zen, azkenean Amazon bilatu nahi zuena ez duena eskuratu, orduan baita eragoratu dut, botoi bat atera zutela, zure Amazon push, oskaioan jarri eta hor bai. Sakatu eta... Bai, garbigailoan jartzeko adibidez sakatzen bazenuen produktu garbigailuko xaboia berriz erosteko Amazon push horiek gero webunean sartu zituzten ez zuten arrakasta izan, baina bakarrik balio zitzaion Amazoni hackerren eskuetan jartzeko botoi asko domotika movidak egiteko. Osea, hori izan zen. Orduan, gainera oso merkeak ziren uste 5 € zirela edo horrako zerbait. Hori erosi, ireki eta beste movida bat egin berarekin, ba oso merkea zen. Orduan, Amazon eta erosketak egiteko hardwarea ikusten dugu ez duela bat egiten. Eta azkenean Alejandra horretarako nahi zuten. Orduan, ez da oso marziana da pentsatzea Alejandra, bertan behera utziko dute, eske ja behin hilda, pues eso. Alejandra bertan behera utziko dutela denbora gutxian, 2 urteetan, ez duelako dirurik ematen. Gainera, hardwarea subentzionatuta saltzen duzu, softwarea doainik da. Non egiten du Amazon dirua Alejandrarekin? Beitu, gogoratzen duzu pasaden programan iradokizun bat egin nuela atal berri bat sartzeko, nola esplikatzen genuen hitz bat euskaraz, erderaz euskarara pasatzen genuen hitz teknologiko bat. Ba, programa honetan egingo dut beste iradokizun bat, beste atal bat sartzeko. Inigoren nekroporra teknologiko. Ba, ez dago hainbeste edukirik sartzeko programa bakoitzeko, baina adibidez, urtean behin, urtearen hasieran Inigoren nekroporra. Kasu honetan Amazonen Alejandra eta bere hiltzeko data izango da 2027. Hor geratzen da. Hemen entzun duzu lehenengo. Hemen entzun duzu. Hemen entzungo duzue ere, por cierto, aparkatu, urteko lehen ekitaldiko berriak, CES 2023 daukagulako, tradizioa zen urteko lehen ekitaldia hau izatea, 2021 eta 2022, aldaketak egon ziren, batean telematikoa izan zen eta bestean hibridoa, baina ja presentziala, betikoa, daukagu CES Las Vegasen egin dena urtarrilaren 5-8. Produktu asko eta movida asko aurkeztu dira, haien prentza barran jartzen zuten 41 produktu kategorietan banatzen zela ekitaldia, haien artean adimen artifiziala, errealitate virtuala eta areagotua, zibertasuna, hardwarea, osasun digitala eta kriptodibizak. Hauen artean uste dut kea izan direla bizpairu, kriptodibizak, adimen artifiziala, errealitate virtuala, hauek ez ditu berririk eman. Batzuk kea dia eta ja besteak inoiz erosiko ez zenukeen gauza bat gutxienez oraintxe bertan. Ez basaude forrado de pasta. Egia da, zesen batzutan esperimentuak aurkezten direla. Kontzeptuak. Tolesten zen mugikorra, CES batean aurkeztu zen. Inork ez zuen arreta jarri movida horri guesik, guesan geruen movida zegoela eta Samsung 3 hilabete geroago agertu zen Mobile World Congressean horrelako mugikor batekin. Ez dakitzen bat urte eta gero nire mugikorra oraindik ez da tolesten. Eta zurea?
esta. Ah, orduan, bueno. Esan behar dizut, nire mugikorrek uste dut 2018-tik ez direla berriak izan inoiz. Hor da, mugikorrak gaur egun tolesten dira batzuk. Bi. Baina... Konkretuki, Samsungeko Galaxy Fold bai. Eta Galaxy Flip. Eta ja. Ya está. Hau da, Portrait eta landscape. Hau da, mugikor tolesgarriak ez daude merkatua inundatzen. Hori egia da ere, kontzeptu, kontzeptu hori, kontzeptu bat izateaz gain, produktu batean sartu dute, eta bere presentzia dauka merkatuan. Ez asko, baina bueno, hor daude, eta Samsung bertxo berriak egiten. Errealitate bat dira, esango dugu. Hortaz aparte, egia da ere, CES ekitaldian normalean aurkezten direla experimentuak eta alako movidak. Adibidez, LG-k aurkeztu du Zero Connect teknologia erabiltzen duen munduko lehen telebista komertziala. Basikoki Zero Connect hau 4K 120 hertzioko bideo eta audioa bidaltzeko gai da denbora errealean. Kablerik gabe. Hau da, nola montatzen da telebista hau. Ia egun ezbeteko pantalla bat daukazu, vale? Pantalla hori orman, edo kolgatuta, edo zintzirik, edo dena delakoa. Eta pantalla hori bakarrik... Horazten daia imaginazioa, zeren ez bakizen bat pertsona egongo dira porlako pantalla batik. Eta pantalla hori bakarrik soilik dauka elektrizitatea, vale? Beste partetik daukazu Zero Connect deitzen den kutxa bat, eta horretan konektatzen da zure antena edo zure telebista edo streaming bidez ikusteko zerbitzua hor konfiguratzen duzu, baina hori ez dauka interfazarik, hori horrek sortzen duen bideo eta audioa pantailan ikusten duzu, eta hauek bi ez daude aririk bidez komunikatuta. Hori da gakoa. Zertarako hau? Ba, jo que se, etxe batean sartu nahi baduzu goitik berako pantalla bat eta ez badukazu lekua jartzeko zure PlayStation 5 pantailaren alboan, ba, beste lekuan jartzen duzu eta ari gabe bidaltzen diozu seinalea, por ejemplo, jo que se, horrelako marzianada, ¿es? Ba, zein da erronka teknologikoa edo zein da horren balioa? Ez dagoela beste sistemarik 4K 120 hertzioko bideoa eta audioa bidaltzen duena aririk gabe. Hori da honen balio teknologikoa edo honen bai. Erronka teknikoa esango genuk. Bai, baina gauza da benetan behar duzu horrelako gauza bat, hau da horrelako gauza bat zer lortzen du zure pantalla ultrafino batekin konektatzea ez daukasulako espaziorik edo txik izango delako jartzea zure sekulako paretan, sekulako pantalla bat atzbeteko justu lo diera daukana. A ver, ez, vale? Ze puntutara juten gara ja urrengo belaunaldi hitza esaten genuenean. Orain dela 10 urte urrengo belaunaldia esaten zuen, wow, hau da hiperrevoluzionario eta izan nahi dut nire urrengo mugikorran, ez dudala esango, ez nagoelako forrau, baina bueno, agian bizpairu lau bost urtetan azkenean izaten zenuen eta ordaintzen zenuen prezio eta esaten nuen hau hobetuko du nire bizitza. Honek zer hobetzen du? Kontaktuko dizut sekretua. Alde batetik, LG hau jarri du titularretan eta bar ez daukalako ezer gehiago. Hau da, LG ez du ezer gehiago interesgarririk ekarri, ez daukate, badaukate tresnak eta bar, baina interesgarri horrela revoluzionario ez. Eta azkenean, hau ez da produktu komertzial bat egiteko, baizik eta zerbait saltzeko. Aririk gabeko teknologia hori saltzeko edo patentatzeko edo frogan jartzeko. Hau da, nire marka hor zerbait teknologiko berria egiten duela esateko. Hemen bai. Nire... Bai, baina, hori. Bueno, esan nahi dizut, hemen ikerketa eta berrikuntza badago. Batago. Eta LG-ek saldurai duena, kasu honetan ez da produktua, da... Kontzeptua, bale.
bai. Berrikuntza hau. Bai, vale, vale, vale. Konkretuki berrikuntz teknologikoa, teknikoa, no? Esan nahi dizuet. Vale? Agian etorkizuneko telebistak guztiak bakarrik pantalla izango dira eta horman batean sartuta egongo dira eta ja aparte izango duzu kutsatxo bat non izango duzu zentro multimedia. Claro, beste unibertso batean edo beste mundu batean, adibidez, Estatu Batuetan bizi bazara eta badaukazu zure etxean home theater bat muntatzeko aukera, hau aukera ona da jartzeko zure horma nagusi horretan pantalla hori eta beste guztia izango duzu kajoi batean edo armairu batean sartuta eserrez ikusteko eta eserrez entzuteko eta hori distantza batean daukazu eta edo beitu, hobeto esan da etorkizunari buruz hitz egiteko pizka bat perspektibarekin Minority Report pelikulan agertzen zen hor kristal lodia non agertzen ziren irudiak agian kristal lodi hori jartzen zituen irudiak hor irudiak non gordetzen ziren ba, kutsa bat eta inalambrikoki bidaltzen zituena edakit. A ber, esain besterako, baina esan nahi dizut ni, jarri nahi nuen eredua ikusi dut pertsona batzuk egin dutela, oda zure home theater egiten duzu, eta proiektore bat jarri ordez, jartzen duzu hau, eta zure movida teknologiko guztiak ez dauzkazu pantailaren behean edo albo batean, baizik eta beste gela batean daukazu, zure rak ordenagailua eta movida guztiak hor daude aire kondizionarekin eta movida guztiekin eta hori zarata egiten du beste gela batean eta zu zure zineman ez daukazu ezer. Hau izan daiteke honen aplikazio bat guztiontzako ez da. Agian etorkizuneko zinemak ja ez dute proiektore bat erabiliko baizik eta honelako teknologia bat esan nahi duzu? Etorkizuneko zinemak, bueno, zinemak orokorrean ez daukate egun atzbeteko ez daukate egun atzbeteko pantalla, daukate irureun atzbeteko pantalla, gordun Erreskalatu, azkenean pantalla, egun atzbeteko pantalla bi, iru, lau, bos banaka, binaka, irunaka jarrita egiten duzu irureun atzbeteko pantalla. Hau gainera OLED izan da oso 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 garestia izango da. Ordun, ari gabeko teknologiaz aparte, pantalla bera oso garestia da. Ordun, ez ahaztu. Ahaztu. Gaur, etorkizunari buruz hitz egiten ari gara. OLED teknologiaz uste hainbeste hainbeste presioa jaitsi duenik. Dena den, CSEA-n ikusi ditugun beste gauza batzuk, adibidez, Qualcomm eta Bulitec satelite bidezko komunikazioa gama altuko Android mugikorretara eraman nahi dute 2023an, batez ere emergentziazko mezuak bidaltzeko. Vale? Hau ez da deiak egiteko, baizik eta Sahararen erdian basaude, esateko, galdu naiz mezu bat zure posizioarekin, norbaitek irakurtzeko eta esateko, ostia, hartu helikoptero bat, hau hartu behar dugula, Sahararen erdian dagoelako. Berriro ere, lau pabos pertsonek erabilitiko duten teknologia bat. Bai, baina Apple-ekoek bere iPhone, bere azken iPhone-ean, iPhone amairuan, amairuan, amalau, esan dezkena, bere azken iPhone-ean... Kontaketa galdu dut. Bere azken iPhone-ean sartu dute horrelako movida, orduan, erabilgarri izan daiteke, hau bai, ez kasu guztietan, emergentziazko kasuetan, bai? Baina baita ere pentsatu behar dugu Espainian ez dugula normalean pentsatzen estaldura galtzen dugunean zer gertatzen den Espainian konkretuki ia legu guztietan estaldura dagoelako tuneletan baizik Estatu Batuetan hirietan badago estaldura baina adibidez autopista askotan ez dago ezer. Baina ezer, ezer, osea, jendea egiten du milaka eta milaka kilometro konexiorik gabe. No, nork ez du ikusi horrelako fotografiak nok agertzen da errepide bat desertoren erdian. Ba, hori da, kasu batzutan Estatu Batuetan dagoena. Orduan, claro, zentzua dauka testu inguru horretan, ba horrelako teknologiak garatzea eta izatea. Beste partetik, hardwarean, adibidez, beste eredu bat jarriko dizut, a ber
praktikotasuna bilatzen diogun. A ber. Lenovok ThinkBook Plus ordenagailu eramangarri baten apostuaren alde egin du. Pantalla birakariarekin, hau da, buelta ematen den pantalla, alde batean daukauzuna pantalla normala eta beste aldean tinta elektronikoko panel bat, baina kolorez. Hau da, gogoratzen duzu bere momentuan sortu ziren ordenagailu portatil tablet hoiek buelta ematen diozuna eta ba hori, baina pantailan ez daukazu pantalla bakarra, baizik eta bi pantalla eta erabira alduzu bai portatil, bai tablet moduan eta puskatzeko aukera bikoitza eta pantalla normala edo tinta elektronikoarekin. Bi pantalla bado kasi bi aldetik nondik hartzen duzu esapurtzeko? Ez. Gutxien ez tablet bat hartu alduzu atxetik eta hor ez duzu puskatuko. Zein da honen abantaia? Bateria. Hau da, ez baduzu behar portatila bideoak ikusteko, aldatu aldiozu pantalla tinta elektronikora, adibidez, eta ikusia duzu webgune bat edo zerbait idatxe edo notak hartu estilus batekin, bateria, hainbeste bateria kontsumitu gabe. Ai, ama. Zeren eta bateria hobeagoak egin eta energia gehiago almazenatu dezaketenak, bai, ja hori bai, ja ezinezko bezala jotzen dugu. Horreten jarraitzen dute, baina uste dut horrelako asintota batera heldu garela. Osea, ja, nola deitzen da baterien azken teknologia, ez du gogoratzen, baina dena den, dena suposatzen da, arlo horretan egin alde guztia? Zitekeen dena egin da. Anda. Orduan, ja, asintota horretan gaude teknologia ez duela aurrera joango, o al menos hainbeste, arlo horretan. Hori bai izango zela revoluzionario. Aurkeste bat dute mugikor bat, bos, 6-7 egun irauten duena, erabilera arrunt batekin, ez duzu, nahi, hogeita lau ordutan erabiltzen, baina amabos, hobeto esan da, urte ja pasadena mugikor hori izan zenunetik. Gogoratzen duzu inigo, mugikor bat non zenbat aldiz kargatzen zuten, ba, astero bat. Ja. Kompainiak aurkezten badu, zez edo nahi duen eremuan, horrelako mugikor bat, fijo, pillo, pertsona, egongo, lirateke, kontzeptua izan da ere, esango zuten, bueno ba, orain agian ez dut 3.000 euro ordainduko mugikor hori izateko. Baina hori begira jarriko diot presioa jisterakoan zeren, jope, bateria egunero kargatzea. Baina hori aurkeztu zen, duela urte pare bat uste dut, edo gutxiago. Gogoratzen duzu bateria pila fabrikante bat aurkeztu zuela horrela koloria zeukan mugikor bat, ba hori aste baterako mugikorra hor daukazu, smartphonea pa siempre. A ver, hori ez da smartphone, hori da ladrillo. Egia esan da, ziurrenik garapena ez da izango baterien arloan, baizik eta mugikorrean dauzkagun komponenteen kontsumoa jeistean. Eta hori baita ere oso zaila izango da. Orduan, ez daukagu etorkizun... Benetan, ez dieti deiok emango, zeren imaginatzen dut beraia pentsatzen dutela hori, baina mesedez, urrengo atal revoluzionario egin nahi baduzue baterien arloan, mesedez. Hor jartzen dut. Face to face. Oso ondo. Eta uste dut zesarekin ez dugula jarraituko, ze ja esaten badizut Nvidia berrogei seria portatietan orkestu duela edo AMD 7000M seria portatietan ere orkestu duela. Hori ja gaizkari usten dio, hau da, videojoko tarjeta grafika eta hoi guztia bere gauza da. Ez du, ez erri buruz itxegin nahi, Borja. Ez da, interesik niretzako. Hau da, behitu, kontatuko dizut zer ikusi dudan hemen Cesari buruz, bai. Cesari buruz. Tontakeriak, hau da, tontakerien arloan ikusi dut kontzeptu bat interesgarria iruditzen zitzaidana. Sentsore bat, adimen artifiziala erabiltzen duena, esaten duena zure elikagaiak, eka konkretuki fruta, noiz jartzen den txarto. Jateko,
eta ez botatzeko. Aha. Hori ja, pum, nire burmuina puskatu du. Hau da, konkretuki, deitzen da Aurora. Nire sentxorea ikusteko noiz jartzen den gaizki fruta da normalean nire bista. Bai, bueno. Ba, sistema hau, esan dudan bezala, deitzen da Aurora, eta agian Alejandra etorkizuna izango da. Ba, Aurora hau erabiltzen du sistema espezifiko bat, ultravioleta. Hau da, atz bat botatzen du argi ultramorearekin, ultravioleta ultramorea dela esan dezakegu, ez? Eta horrela lortzen du esatea lehenik eta behin jarri espazio bat non bere bizitza prolongatzen du. Hau da, frutak eta barazkiak eta hoiek guztiak bizitza handiagotzen die. Eta gero eskaner bat dauka fruta bere puntu honean edo gutxienez jan alduzun puntuan esaten dizuna. Hori ja, iruditzen zait kristongoa. Ni bakarrik eratu naiz kontu batekin eta dela sentxorearen izena eta sentxorearen izena nola zen? Aurora. Aurora. Zu gogoratzen, badakizu zein den aurorarik famatuena? Zein. Errepresentazioa jarriko dizut. Ojo. Hori, jazta. Hori da nire aurora. Eta fruta ikusteko. Disney etorriko da eta jarriko dizu copyright. Ez, bakarrik entzun dugu neska bat, gainera YouTubeen jarrita, neska bat. Bueno. Duela. O sea, hau ez da, copyrighta, ez. Disney gutxiagotik etortzen da, eh? No, ba, hemen gaude. A ver, Disney hilda dago. Disney egun urte bete ditu. Disney hilda dago. O sea, venga, beste bat nekroporrarako. Venga. Bueno, espero dut beste kontuak interesgarriak izatea zuretzat. A ber, kontu interesgarriak dauzkat, ni ja aposto egingo dut. Datu ditugun berriak, uste dut interesgarriak direla. Baina, suposatzen da nik erabakitzen dudala, bai. Ze berri irakurtzen dituzun. Hautatu bat, eta kontatuko dizut. Microsoftek Bing berpiztu nahi du. Bai, ala da, Microsoftek Bing berpiztu nahi du, baina twist batekin nabigatzailean, bilatzailean, hobeto esan da, ChatGPT sistema integratuz. Esan bezala, konpainiak espero du lehen bertsio hori, integrazioaren lehen bertsio hori, martxoa baino lehen kaleratzea, Google Chromekin egin ditzakeen planen aurrea hartuta. Hau da, badirudi Google Chrome ere honetan lanean dagoela, ba, hauek aurreratzeko. Zein da honen sistema? Bueno, ChatGPT komentatu dugu, zela asistente adimen artifiziala hori pertsona baten bezalako testu irteerak ematen zituena, zein da helburua edo zein da funtzionamendua? Ba, konkretuki sartu nahi dute adimen artifizial mota horretatik espero genezakeen antzerako emaitzak bai. Emateko bere lana iak babestutako erantzunak ematea izango da ChatGPTek esteka zerrenda gisa ezagutzen dituen iturriekin. Azkenean ba Microsoftek erantzuna Bingen motorrak ematea nahi du eta ia hori laguntza bat izatea ChatGPT ez baitago pentsatuta web horrien denbora aldean arakatutako informazioa eskaintzeko. Hau da, ChatGPT informazio hori, Bing hartu duen informazio hori, prozesatuko luke emaitza hori edo erantzun hori emateko. Hau da, Microsoft egin nahi duena da ChatGPT internetera konektatzea. Hori zen ChatGPTren arazo nagusia. Emaitzak ez zirela momentuen zeuden emaitza batzuk, baizik eta zu 2021 bat urtetik aurrera edo zein galdera egiten bazenuen, adibidez, nork irabazi du futbolen munduko kopa, Katarrekoa, noski? Claro, ez dauka. Eta horretan landu nahi dute kontua da ChatGPT Bingen integratzeak bere erantzunaren
egiazkotasuna fintzera behartuko du eta azkenean prozesamendu horretan sartzen diren iturriak fidagarriak izan beharko dira Microsoftek erantzun abiaduraren erronka ere konpondu beharko du. Mm-hmm. Prozesu hori, segundu bat baino gutxiagoan, bai. Egin behar delako. Ba, gaur egun ChatGPT-ri zerbait eskatzen badiozu, segundu batzuk eta batzuetan minutuak ere. Bai, depende bere zerbitzariak zenbat pertsona momentu enten sartzen ari diren. Zeren ja ChatGPT izan du zenbait arazo, zeren eta milioika pertsona hor sartu dira eta noski zerbitzariak hor limite bat daukate. Alde batetik daukagulako bilaketa motor hori ez duela eskatzen bere datu moltxo osoan nabigatzea egindako kontsulta bakoitzeko, bakarrik kargatzen ditu estekak, hau da indexazio algoritmoak erabiltzen ditu, eta adimen artifizialaren ereduak beste partetik entrenatu beharko dute datu horiekin erantzuna emateko. Ba, hau da, Microsoft egin nahi duena, Google Chrome eta bere bilatzailea eskuina edo eskerretik pasatzen. Eta orain Inigoren apostua, ze maitza aurkituko dute Bingeko lagunek? Nekroporra. Bueno, a ver, hau nahiko zaila da. A ver, hau bi kontu ditu. Batetik, zailtasun teknologikoa, hau da, Bingen jartzen duzun galdera batetik emaitzak hartzea eta emaitza horietatik hautatzea fidagarriena eta fidagarrien hori pasatzea ChatGPT honetara prozesatzeko eta erantzun hori emateko. Orduan, alde batetik hori erronka teknologikoa da, beste partetik azkenean erabiltzaileak ikusten duena eta ja Googleekin asko gertatzen zaigu, Googleen zerbait bilatzerakoan ez du soilik estekak ematen, baizik eta informazioa ematen du zuzenean Google. Bai. Eta pentsatzen dugu, normala da pentsatzea, Google erantzun hori ematen ari duela. Mm-hmm. Orduan, Google erantzun hori edo Bing erantzun hori ematen badu oso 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 fidagarria eta alik eta egien izan behar da. Uh-huh. Hau da, egia izan behar da. Argi izateko, egia izan behar da. Orduan, erronka hori ez badute betetzen, hau hil daiteke, beste adimen artifizial batzuk hil diren bezala, tumulto machisto fascisto batean hau gertatu da. Hau da, Microsoft esperimentuak egin ditu adimen artifizialekin, erantzuten zituzten eta interaktibitatea zituzten adimen artifizialekin, eta azkenean bere erabiltzaileek zenbait gauza esaten zutenez adimen hori entrenatu da kontzeptu edo idea ideologia politiko batean. Aha. Orduan, claro, erronka da edo ardura da, Microsoften ardura da interneten bilatzea, egia topatzea eta egia erantzutea. Eta zer da egia? Aha. Hori ja sozietatearen ardura da. Claro, o sea, burmuin bat naiz, naturala edo artifiziala izan da, informazio objektiboarekin entrenatzea. Claro, eta hori bai dela ronka. Claro, kontu batzuk argi daude, objektiboak dira, baina beste kontu batzuetan erantzun objektiboa bilatzen diogu objektiboak ez diren kontu batzuetara. Orduan, hori arrisku asko eta arazo asko sortu daiteke. Ikusiko dugu aber segitzen duten azkenean eta nola moldatzen duten, baina bilatzaile batek zuzenean erantzunak ematea Google badaki nahiko arriskutsua da. Bueno, ba, bilatzei buruz hitz egin dugulako pizkat urrengo berrirako zer moduz DuckDuckGo-ri buruz hitz egitea. Bueno, ba, komentatuko dugu DuckDuckGo bilatzaileak pop-up edo Googleren saioa hasteko leio inbaditzaileak, horrela deitu diote, blokeatuko
duela. Konkretuki, Singing Pop-up Protection izeneko funtzionalitate berri bati esker. DuckDuckGo Googleen ordezko bilatzaile gisa sortu zen bere momentuak, eta gaur egun ere nabigatzaile badaukate pribatutasunaren alde egiteko apostugatik nabarmentzen direnak. Konpainiak badaki Google orrialde batzuetan kredentzialak sartzea eskatzen dituela, eta hau ba, nahiko sarata sortzen duela nabigatzerakoan. Orduan erabaki dute pop-up hori blokeatzea, konkretuki ez agertzeko. Pop-up hori nondik dator? Ez dator Google-etik, baizik eta webguneetan instalatzen diren sesioa hasteko sistemek sortzen dute. Hau da, webmasterra jarri du. Claro, webguneen sortzaileek jartzen dute Google-en sistema saioa hasteko, eta gero ja Google egiten du beste guztia. Orduan, teknikoki hemen DuckDuckGo egiten ari du egin behar ez dena. Hau da, suposatzen da nabigatzaile batek ez duela webgunearen edukia aldatu behar. Baina guztiok anuntzio blokea gaioak dauzkau, ordu, bai. Ja. Baina ez natiboki, ez? Hau da, estensio edo aplikazio bezala bai. Instalatu nahi baduzu edo nahi ez. Baita ere esan behar da, hori, DuckDuckGo Googleeren ordezko bilatzailea izateko sortu zen, eta bere bandera bezala hartu duela informazioaren, bai, pribautasuna. Horregatik, eta hau, bueno. Inbaditzaile, invasibo, gazteleraz, o nire ustez... Inbaditzailea, bai. Iruditu... Zai, bai. Da, zergatik ez, ba, bueno, nire nabigatzailea erabiltzen ari bazara, ba, horrelako gauzak egitea espero duzu, agian, hori, pentsatzen dut. Bai, a ber, bere publikorako oso ondo bideratuta dago, baina egia da ere, webunearen edukia moldatzea, ba, nahiko polemikoa, izan daitekela. Hori hor erreferentzia nabigatzaile hau erabili nahi baduzu. Beste kontu bi dauzkagu, ordun, beste kontu bi, baina denbora daukagu batentzako, ordun, Borja, aukeratu. Zer nahi duzu? Bueno, Elon ni ez diot publizitate gehiagori eman nahi, baina berria pizka bat ezakit publizitate. Esaten dute publizitate txarra ez dela existen. Bueno, zuge erabaki. A ver, alde publizitate bat... eringo diogu Elon ni edo? Bai, Ez, komentautuko dut, hau da, argituko dizu ez gertatzen ari da hemen. Alde batetik, daukagu, nomada digitalentzako visa Espainiako gobernuak martxan jarri duera, baina konkretuki hori uste dut ez dela oso teknologikoa azkenean, basikoki visa bat ematen ari, eman nahi dioterako telelana egiten duen pertsona bati, baina eski. Visado de extranjería, o sea que se tecnológico ha dado cabo. Vaya, este parte te ha dado cabo Elon. Vaya, en caso netan, Elon y Burus barra egiteko erabilidez egegu berri hau. Orduan, Elon. Bueno. Se gertatu da, ba, Hacking Foro ezagun bateko erabiltzaile batek, 400 milioi erabiltzaileen datuak dituela, argitaratu duela, eta salgai daudela komentatu du. Datu horiek jada konpondu den kalte beratasun baten bidez atera dira, eta ziberderitugileak konkretuki God User deitzen dena esan du 2021 eta 2022ko hasieran erosi, bueno, eskuratu zituela, eta ordaindu nahi badiozue 20.000 dolarren truke eskaintzen. Ez hain merke, 200.000. Barkatu, 200.000 dolarren truke eskaintzen dituela. Bueno, agian negoziatu alduzue 20.000, baina uste dut arrakastan dirik. Ez dut izango.
Ezein da kontu polemikoena datu hauen artean askok egiaztatutako kontuetakoak dira. Hau da, ospetsu, politiko edo empresari. Hombre, noski, ez duzu erosiko Pepito Piztinasen datuak horretarako zerbait, zertarako nahi dituzu. Haien artean Kevin Oreri enpresaria, Donald Trumpen semea, Brian Kerbs dela segurtasun ikertzaile bat, eta Alexandria Ocasio-Cortez Amerikatuko estatu batudeko ordezkarien ganberako presidentea dela? Ez, bueno... Ez politikaria. Kidea, politikari bat da. Ez que ya, tipa honek, hain beste arrakasta izan zuen, ja, uste nuen... Uste du presidente berri bat, justu... Aukera, autetan, bai... Autatu dela ordezkarien ganberan, ama bost bostkatik eta... Eta ez da... Eta ez da... Emakume, hau. Dena den, ba bueno, zuen pasaitza aldatu, badazpada, 400 milioi akontu, akontu asko direlako, eta segurtasuna, cibersegurtasuna oso importantea delako, kontu zibili webgunean, eta bar, ezin dugu askoz gehiago komentatu berri honi buruz, ezta? Edo Mastodonera mugitu, eta... Edo Mastodonera mugitu. Zarean zehar, Euska Digital... Itxizu en Twitterren kontua, eta Mastodonera mugitu. Eta guri jarraitu ya de paso. Mastodon.eus dagoela hor Euskal Komunitaterako, itxizu en Twitterrena kontua, que leches. Titulol. Eta berri hau titulol ez bazirudien, ba titulol bat izango dugu, hau da nire sorpresa barrea edo ez daki zer daukazu gaur nire etxat borja. Ba behitu gau, adimen artifizialaren programa izan delako, ez dakitzen bat aldi zitze egin dugu adimen artifizialei buruz. Adimen artifizial gehiago, Ba bai, adimen artifizial bat gehiago sartuko dut, eta kaso honetan nire sektorean lan egiten duen adimen artifizial legaltek bat. Adimen artifizial hau deitzen... Legaltek esate den bakoitzean ez dakizu zein zentzazio nik... Que puede ser esto? Ay, bueno, adimen artifizial hau deitzen da do not pay. Ingeles ez ordaindu, behitu ze ondo. Ez ordaindu, abokatu bat. Bai. Behitu, behitu nondik noa. A ver, hau zure kompetentzia da, Borja, beze zentratu. Ez da nire kompetentzia, momentuz Amerikako estatu batuetan bakarrik egiten duelako lana. Aha. Baina, ja hainbat denbora darama, jendeari esku bat laguntzarako emoten beraien erreklamazioak egiteko. Bueno, momentuz bakarrik erreklamazio idatziak. Hau da, zuk idatzi bat aurkeztu nahi baduzu erreklamatzeko multa bat, edo zure eskubidea kontsumitzaile bezala, edo horrelako gauza burokratikoengan okupatzen da eta laguntzen dizu egitera. Baina, pausu bat gehiago eman nahi dute epai batean aurkeztu. Baina, noski, adimen artifizial bat ezin da epai batean fizikoki aurkeztu. Abokatu bat aurkeztu behar du hori. Bai, ba ez, beraiek atera dute proiektu bat eta eskaintzen dute $1,000,000 bat pertsona bati voluntariotzat jotzen badu, bere epaitegian erabiltzen badu AirPod batekin, hau da, AirPods bere belarrietan jarrita, jarraitzen badu epaitegia zuzenean, beraien sistemarekin. Hau da, sistemak esango dio zer esan behar duen. Hau da, eskatu behar du bere ganatzea representazioa ematea, hau da, abokaturik gabe epaiera jutea. Noski, hor arrisku guztia hartu, zeren ez diote, bueno, $1,000,000 bat ordainduko diote. Agian konpentsatzen dizu 10,000 euroko edo dolareko kasuenetan epaia bada. Claro, a ver, baina froga egin nahi dute. Diru kontua bada bakarrik, hau da, ez dakit, multa bat bada, ba, bueno, kasu penal batean, hau ez aplikatu mesez. Dena den, lehenengo partea niretzat interesgarriena da. Hau da, zu orain, gaur egun, eskatu aldio, zu ChatGPT honi esatea, idatzi mesedez, erreklamazio bat egiteko testu bat, baina testu hori ez dauka sustapen legalik, edo ezin diozu eskatu sustapen legalik. Hau da, legeak hartuko ditu
bera, ez du ezer bermatzen. Espero duenak eta listo. Aurkeztu alduzu, bai, baina zer gertatzen den horren atzean, claro, agian justo Bizkaiko ogasuneko araudia ez daki. Ordun, horrelako sistemak agertzen. Agian ulertzen du tiket, bai. Pentsa ezazu. Tiketez. baina konkretuki hori, jende arruntari laguntzeko reklamazioak egiteko sistema hori interesgarri iruditzen zait. Gero, epaitegi gatera joatea horrekin ez dut ikurte, baina bueno, hori nire bueno, kontua. Nire zergak aurkezten baditu gutxienez, ja... Zude zergak badakizu, Bizkaiko Foro Aldundiko sistemak aurkeztuko duela batuz bai, bidez. Batuz, bai. Batuz. En fin, onaino berrien eta lau eskerrik asko Borja eta hurrengor arte. Eskerrik asko Inigo eta ere entzule guztioi hurrengo saior arte.